sistema eraldatu gabe emakume eta gizonen arteko berdintasuna hitz egitea erretorikoa dela. Aldarrikatu dugu zaintza lanak banatu eta kolektibizatu egin behar direla. Erantzunkidetasuna bultzatu behar dela. Zaintza sistema publiko komunitarioa eratu behar dela. Zaintzaren erronkari duen dimentsioa eman diogu. Pedagogia ariketa sakona egin dugu. Emakumeon bizkar erortzen den zaintza eredu bidegabea salatu dugu. Eta ari gara zaintzak agendatan behar duten tokia egiten. Eremu sindikal eta sozialean, baita agenda politikoetan ere. Nafarroa zen Gasteizko gobernuek oso ongi, ederki irakurri dute azaroko grebaren mezua, garrantzia, esangura zein izan dan. Kokatu dute gaia agendan bai, baina ez egoerak eskatzen duen neurriak bultzatzeko, ez egoerak eskatzen dituen politika feminista bultzatzeko. Bereganatu egin dituzte feminismoaren hainbat kontzeptu eta sartu dira zuriketaren, desitxuraketaren jokoan. Guk politika feministak behar ditugu, ez mezu politikoki zuzenak. Langileok, emakumeok, feministok, ez gara gozokiekin engainatzen, ez gara leloak ez, eta gure gaitzespenik handiena, guzti zutxalak diren adierazpenei. Ez duzue lortuko, ez duzue lortuko gure bidetik ateratzea. Borrokan jarraituko dugu zaintza sistema eraldatu arte.